ba begira, jendea, nik uste dut balorazioa ezin hobea dala, jendea pozik, gu bilatzen genuen jendearengan eta sektorearengan, ba jo, ba ez dakit, esperantza kutxu bat lortzea, ez? Eta etorkizuna badagoela adieraztea eta erakustea, eta bueno, hemen gaur topatzen dugu jende gazte pila bat, gogoekin, proiektu berriak aurrera emateko gogoak, eta bueno, eta gure energia, ba gauza berriak aurrera emateko.